Kaixo, ongi etorri EASO Politeknikoko Eraikuntza eta Obra Zibileko mintegira. Eraikuntza eta Obra Zibileko departamentuan, eraikuntza proiektuen goi-mailako zikloa ikasteko aukera eskaintzen dizugu, eta urte bakarrean, Obra Zibileko proiektuan zikloa osatzeko aukera. Ikasgela moderno eta balioanitzak ditugu, punta-puntako ekipamendu informatikoekin gure ikasle taldeka naiz bakarka lan egin dezaten. Eraikinen eraikuntza prozesua ikasiko duzu, lurzoruaren egokitzapenetik hasi eta etxe barruko dekorazioraino. Egituren exekuzioa, fatxada, hau da, eraikuntza prozesua osatzen duten elementu guztiak. Egun, merkatuan erabiltzen diren aplikazio informatikoak erabilita eraikinak diseinatuko dituzu. AutoCAD 2D planoak marrazteko, sketchak hasierako irudien 3D egiteko, Presto obren aurrekontua kalkulatzeko. BIM metodologiak gauzatzeko berriz, honako programak erabiltzen ditugu. Revit informazioaren modelatua egiteko, Zipe egituren eta instalazioen diseinurako, Navisworks obren kontrola burutzeko, eta Lumion errealitate birtualean aurkezpenak egiteko. Arkitekto bulegoetan eta ingeniaritza enpresetan eraikuntza proiektuen garapenean parte hartzeko goi-mailako teknikari gisa trebatuko zaitugu. Era berean, diseinu eta eraikuntza arloarekin lotutako edozein enpresatan ere lan egin dezakezu. Irakaskuntza presentziala da, astelehenetik ostiralera, goizeko 8:00 ordubiterdiak arte. Ikasketak gazteleraz edo B ereduan, euskaraz eta gazteleraz egin daitezke. Eraikuntza proiektuen zikloa amaitu eta modulu amankomunen baliozkotxeak eskatuta, ikasturte batean Obra Zibileko proiektuen teknikari izateko falta zaizkizun moduluak osatzeko aukera izango zenuke. Betiko metodoak eta gaur egun erabilera anitz dituen laser eskanerra erabiliz, topografiari lotuta dauden hainbat lan egiteko aukera izango duzu. Horretarako, MDT, AutoCAD Zibil 3D eta Infraworks bezalako programa informatikoez baliotzen gara. Goi mailako zikloak amaitutakoan, unibertsitatera sartzeko aukera ematen dizu familia profesional bereko graduetan kurtso akademiko bateko kredituak baliozkotuz. Interesaturik bazaude eta eraikuntza mundua eta eraikinen diseinua atsegin badituzu, jarri gurekin harremanetan. Anima zaitez!